3. Zure politikan zein da zure ardatz edo lema principala? Hala, pixkat, labur bilduz eta orokorrean planteatzeko. Gure proiektua aportatzen du justizia soziala, feminismoa eta ekologismoa oinarritutako aldaketa bat. Eta ze aldaketa proposatu duzu Montreal Electrical? Nola nizuna galderia dugu. Ze aportatu duzu Montreal? Aipatutako printzipio horiek pixkat lurrera eramanez, uste dugu etxebizitza duinaren eskubidea dela behar handienetako bat, bai gaur egun eta bai etorkizunerako, batez ere gaztientzat, batez ere pertsona 75 urteko pertsona nagusientzat, familia monoparentalentzat eta errenta baxuko jendientzat, hori gure ardatz ambientaleko bat da, eta gero baita ere auzoei legedi askoren zehar, da historikoki izan den abandono egoera hori eta ezberdintasun egoera hori buelta ematea, ez arrazaten udaletxean bertatik dirigidua, baizik eta auzoei hori ematea botea eta dirua, eurak erabakitzeko, auzotarrei salduta parte detzara, nola berreskuratu auzoa.